Eskerrik asko, Abanza jauna. Guk eskatu genuen zure agerraldia, Bilboko udalaren agerraldia, zeren iruditzen zitzaigun garrantzitsua, bi alegazio bakarrik egon dira legearen aurrean, eta zuena zen horietako bat, ezta? Bestea zen Montigeldorena. Eta, nahiko harrituta entzuten ari naiz, eztabaida hau. Uste nuen beste postura bat ekarriko zenuela, horregatik ekartzen nuen 2011ko zuk zeuk sinatutako alegazio hura, baina uste dute, nahiko tono koherente batean egin dezula gaurko agerpena, agerraldia, eta zentzu horretan nik kezka batekin geratzen naiz, nahiko handia, ematen du, esan nion Arriolari aurreko egunean, lege hau batez ere egin dela Igeldoko funikularra pasatzeko Donostiako udalari eta 3 igogailu hauek pasatzeko Bilboko Donostiako udalari eta 3 igogailu hauek pasatzeko Bilboko udalari eta zuk zeuk esana 3 igogailu horietatik bakarra interesatzen zaizue. Begoñakoa. Hori ulertu dizut, bestela zuzendu nazazu bigarren txandan gaizki iruditzen ez bazaizu. Ulertu badizute Arangoitikoa ez zenukete izango asmorik etorkizunean irekitzeko, ez dakite, genero ikuspegiagatik edo segurtasunagatik edo, eta Soloko etxekoarekin ere nahiko zalantza handiak dauzkazu, ezta? Igual, pixkate Soloko etxeko igogailuarena ja esan zigun Arriolak, esan zigun creo que no le interesa al Ayuntamiento de Bilbo, gero pixkat barregarria da entzutea ez dizuela patata bero bat pasatzen, marroi bat pasatzen, eta gero ematen du zuek zeuei entzuten ez dituzuela nahi 3 igogailutik bi, ezta? Eta, karo, eta 3. Begoñakoa, oraindik dago epaiketaren ondorioak ez dira itxi, beraz horregatik uste dut esaten zenutela subjudize egoeran dagoela, 3 igogailutatik gutxienez bat, zuen azken alegazioan. Eta garrantzitsuena iruditzen zaigu, beste bi kontuak aipatzen dituzuenak azken alegazioan, ezta? Hitz egin behar dela. Hitz egin behar dela Jaurlaritzarekin, zeren ez dago argi zein den igogailuen egoera, eta ez dago argi martxan jartzeko zer nolako inbertsio ekonomikoa sartu behar den. Eta guretzat, harrigarria da planteatzea traspaso bat bi erakundeen artean hitz egin gabe, ezta? Galdera litzateke, ea hitz egin duzuen zuen artean, ea hitz egiten duzuen zuen artean, nahiko harrigarria iruditzen zaite gaurko agerraldia. Gogoratuko dute, 2011an esaten zenituen gauza batzuk, zuere alegazioan, badirudi mantentzen direla, ezta? Bai, oraingo berritasuna da hitzarmen bat egingo dela, esaten dela legean, legeko lehen xedapen iragankor horretan, baina arrazoia dezu eta Abanza jaunak azpimarratu du, Iban Pedreira zuzendariak bere memoria zuzintuan edo laburtuan esaten du konbenioz, esaten du, nola esaten du, hemen daukat, esaten du konbenioz voluntarios. Hori ez da esaten legean, baina bai gero memorian. Orduan, hor iradokitzen da, lehenik eta behin traspasatu nahi zaiola udalari eta gerokoak. Eta nik zentzu horretan ulertzen dut Bilboko udalaren postura, ezta? Nahi dute, hitz egitea lehenago, eta gerokoak, pixkat aldrebez, ezta? Eta uste dut oso adibide ona jarri dezuela, Zumalakarregi kaleko igogailuarekin egin zena duela 2 urte, zergatik ez da orain planteatzen. Esan genion Arriolari, lege hau beharrezkoa da, zeren hitzarmen batekin, konpondu ziteken Bilboko udalarekin dagoen arazoa, eta guk esan genion, ez dugu gaizki ikusten udalak berak kudeatzea igogailu horiek, 3 igogailu horiek, uste dute udalak kudeatzea logikoen alitzateke, eta publikoak izatea eta doakoak, baina bai uste dugu, traspasoa izan behar dela baketsua, ezta? Eta izan behar dela negoziatua, eta ondo aztertu behar dela ze inbertsio ekonomikoa behar den, eta akaso bi zatientzako interesgarria den soluzio batera iritsi behar zaretela. Orduan, nahiko harrituta nago ikusteaz, oraindik ere horrela zaudetela eztabaidatzen zuen artean. Uste dut hau hitz egin da egon beharko litzatekeela. Egon beharko litzatekeela tasatuta zenbat diru balio duen Arangoiti martxan jartzea, Soloko etxe konpontzea eta Begoña martxan jartzea, ezta? Eta ez badira interesatzen bi, zuk esan bezala, bi horiek iztea ze ondorio ekonomikoak ere ekartzen dituen. Karo, udal legeak esaten du halako traspaso batek behar duela eranskin ekonomiko bat, aportazio ekonomiko bat, eta lege honek ez dauka. Esan genion Arriolari, eta zuk zeuk Abanza jauna esan dezu. Iruditzen zaigu benetan hori argitu behar dela,
eta bestela, ez dakit, iruditzen zaigu nahiko puntu arraro batera eramaten gaituela Jaurlaritzak lege honekin. Hasieran esan zitzaigun lege tekniko bat zela, adostasunak iristeko moduko lege bat zela, baina ikusten ari gara, ikutzen dituen bi gauza garrantzitsuenetan, arazoak daudela bietan. Bueno, gustatuko litzaiguke jakitea, zer egingo duen Bilboko udalak gaur hemen esan dituzun, bueno, akusazio eta bueno, esaldi nahiko gogorren aurrean, ez?